Eskerrik asko, eguerdi on guztioi, egia esan Zumaian egiten ari dena azaldu eta gero zer gehiago kontatu, ez? Munizipalismotik gure udal ezberdinek hemen inguratuta nago hainbat eta hainbat udalez, beraiek egunerokotasunean egiten ari diren hori, beste hainbat tokitara eramateko auspoa da guk eraman nahi duguna. Esaten ari ginen bezala gizarte zerbitzuen legeaz hitz egin behar dugu, hori baita onartuta daukagun eskubidea, eta egun ondo adierazi den moduan ez da aukera berdintasunaren printzipioa betetzen hori dagokionean. Beraz, hiru abiadurako herrialde batean topatzen gara eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eskubide ezberdinekin aurkitzen gara. Privatizazio politikek ere azken hamarkada luzean gizarte zerbitzuen sistema bera zeharkatu dute. Datuak oso argigarriak dira zentzu honetan, adibide bat besterik ez. Adineko egoitza zentroen kasuan adibidez, azken urteetan 280 zentro ireki dira, eta horietatik soilik 80 dira titulartasun publikokoak. Zaintzak koordaintzen diren eskubide bakarra dira, zerbitzu publiko bakarra dira, eta errenta nahikoa dutenek soilik bermatu dezakete beraz behar duten zaintza sistema hori, zaintza behar hori ondo betea izatea. Zaintzak beraz, desberdintasun sozialen eta genero desberdintasunaren iturri bilakatu dira egun. Zaintza lanen merkantilizazioa milaka emakumeren lan prekarietate izugarriaren kontura sostengatzen ari da ekonomikoki eta sozialki ere, esplotazioaren bitartez, erakundetan edo etxeetan. Zaintza lanak balio publikoa du, gure barne produktu gordinaren 25% osatzen baitute, baina gaur egun ordea lan horiek dakartzan ondorioak emakumeon pobretzera eramaten gaitu eta ez sortzen duten aberastasuna banatzera. Zaintzaren krisi sakon batean murgilduta gauden honetan eta mugimendu feministak zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean erakunde publikoak interpelatu dituen momentu honetan, zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsal bezala onartu, familia eremutik atera eta zaintzen duten erakundeak sortzea da herri bezala dugun premiaz handienetariko bat. Eta Euskal Herria Bildun horretarako konpromezua hartzen dugu. Horretarako bi neurri nabarmendu nahi ditugu eta ekartzen dizkizugu gaur ona. Publiko komunitariori buruzko herri itunerako maila sortzea proposatzen dugu. Organo intersektorial honetan, zaintza sistema publiko komunitarioari eta gizarte zerbitzuen euskal sistemari dagokion hausnarketa eta erabakiak hartuko dira. Mugimendu feministarekin, adituekin, antolatutako gizarte zibilarekin, sindikatu, erabiltzaile eta senitartekoen elkarte, arloko eragileak eta instituzio ezberdinekin arituko gara. Zaintzen antolaketaren inguruko eztabaida eta proposamenak lantzeko elkarrizketa eta elkarlanerako espazioa izanik. Herri erronka honi modu koordinatuan eta konpartituan erantzun bar diogu. Sektore ezberdinetako jakintza aktibatu eta elkarlana sustatuz. Gobernantza kooperatiboa eskatzen duen garaiko erronka nagusietako bat da eta herri bezala erantzun bar diogu. Bigarren ideia, zaintzen unibertsalizazioa eta aukera askea bermatuko duen lege berri bat atera beharko da hemendik. Bertan, identifikatu ditugun, Euskal Herria Bildun dagoeneko identifikatuak ditugun eta urgentzia zeldu beharreko gaiak maigaineratu nahiko genituzke. Hala nola, epe objektibo bat ezartzea, mendetasun edo desgaitasun graduak aitortzeko, zaintzara zuzendutako zerbitzuen estaldura berriak eta lurraldeen arteko oreka ibilbide horri bat definitzeko, gizarte zerbitzuen euskal sistemaren desmerkantilizazio prozesu bat burutzeko edo zaintza sektorean lan baldintza duinak ezartzeko. Zaintzaren arloan beraz, behar beharrezkoa da jauzia ematea, eta honen aldeko konpromisoa hartzen dugu. Erakundetze berria egituratzeko, elkarrizketa eta elkarlanerako espazioak sortzeko, zaintza arloko lurralde arteko edo errentagatik ematen diren desberdintasunekin amaitzeko, edo arloko lan baldintzak nabarmen hobetzeko. Zaintzetan ere,
aldaketa bat eman behar dugu orain, eta herri aktibazio aberats bat dugu horri heldu ahal izateko. Euskal Herria Bildun pres gaude espazio partekatu horretan ekimena hartu eta zaintza pertsona guztien bizitza duinak bermatuko dituen eredu batera eramateko.